Atzera begiratuta eta 2008an egin genuen lehenengo Euskaraldi hura gogoan, 3 gauza azpimarratuko nituzke. Lehenengoak antolaketarekin du zerikusia eta elkarlanarekin. Euskaraldian gauzak antolatzeko modu bat sortu genuen, eta modu horretan lankidetzan jardun genuen gizarte eragileak, topaguneak, euskaltzaleen elkarteak eta herri erakundeak, eta gainera Euskararen 3 lurraldeetako herri erakunde eta elkarteek. Eta, bide horretan dinamika berriak sortu ziren, eta hori azpimarratuko nuke lehenengo. Bigarren, antolaketa horrek aukera eman zigun pertsona asko esango nuke deskubritzeko. Gure eguneroko bizimoduan askotan ez dugu jakiten norekin hitz egin dezakegun euskaraz, eta norekin ez, eta bidean aurkitu ditugu euskaraz komunikatzea bideratzen duten eta posible egiten duten ezagun berriak. Eta 3. ezaugarri bezala azpimarratuko nuke, aukera eman ziola gizarte honi, baita euskaraz hitz egiten jakinez eta euskara ulertzen ez dutenei, euskarari buruz entzuteko, euskaraldia dela jakin zuten, eta asko gainera gogoa adierazi zuten, erabatera edo bestera euskaraldiarekin bat egiteko. Finantza entitanteek edo supermerkatu handiek nahi izatea euskaraldiaren arrimuan egotea uste dut gauza positiboa dela. Eta beraz, gogo hori edo ilusio hori azpimarratuko nuke. Gero gauzak okertu egin ziren, bigarren ekitaldia zailagoa izan zen, baina uste dut aurrera egitea erabaki zutenek asmatu egin zutela. Eta 2008an zailtasun guztiekin Euskaraldiaren bigarren ekitaldia egitea uste dut asmatzea izan zela. Gaur berrian ikusi dut argazki bat, hemen gauden asko agei gara argazki hartan zentralen, uste dut gaudela zentral ondoko plazan, eta denak maskara dutu edo musukoa dugu eta ez zaigu arpegirik ere ikusten, ezta? Ura ere pasa dugu. Orain aldi berri batean gaude, eta musukorik gabe, eta berriz elkartzeko moduan gara, uda hontan ikusi dan bezala. Orduan espero dut, udazkeneko ekitaldi berri hau, 3. hau, izatea jendetsua eta gogotsua. Eta nik zerbait azpimarratzekotan, 3. aldi honi begira azpimarratuko nuke, arigunen garrantzia. Hainbat arigune identifikatu genituen 2008an, zailtasun guztiekin. Uste dut orain aukera daukagula bide horretan pauso bat emateko, ariguneak euskaraz normal eta natural jarduteko guneak dira, eta horiek lantokietan, kirolguneetan, erakundeetan, kulturarloan identifikatzeak esan nahi du, oinarri bat ezarri dezakegula, horren gainean plangintzak egin eta luzaroan euskararen erabilerari eusteko. Horiek azpimarratuko nituzke. Eskerrik asko. Nik persona bezala izan nuen bizipena frustrantea izan zen. Ni Kastainoz auzoko txistulari talde bateko kidea naiz eta proposamena egin genduen arigunea sortzeko, baina ezin izan ginen elkartu ensaiotara, eta ez ginen elkarrekin egon, beraz ez genuen praktikan ipini. Daukagun erronka bat izango da, aurten txistulari talde hori arigune bihurtzea. Gobernu arduradun bezala, erronka bat izango da, eta gure sailean hasita daude lehenengo abisuak zentzu horretan, Jaurlaritza osoan ariguneak identifikatzea. Proposamen hori eraman dugu gobernu batzordera, sailaren izenean, eta sail bakoitzari eskatu diogu, bideratu ditzala arigune horiek eta errestasunek ipini ditzala arigune horiek antolatzeko. Eta bukatzeko, labur-labur. Nik nahi nuke, 3. euskaraldi hau izatea bizipozaren eta ilusioaren euskaraldia.